seguru gaude zerbait ikusgarria prestatu dutela guretzat. Seguru, badakigu joetaki aritu direla entxegatzen, eta oso ondo pasau omen dute gainera. Beraien azken jaialdia izango da urrainen, eta emozioak pil-pilan dituztela ere jakin dugu. Zer da prestatu dutena dakizu? Bai, urganen egindako urteetako ibilbidea erakutsiko digute. Berriz ere, une horiek gogoratu eta bizitzeko tartetxoa izango dugu. Aurrera eta ez dizela txalo bat eurentzat ere! Amirera iritsi da, goratzen azarete hasi ginean? Bai, haiek bai garaia. Gogoratzen alduzue gure lehenengo jaialdia? Ez, zer egin genuen ba? Guazen ikustera. Oso txikitxoak ginen, baina gorputzak bikain mugitzen genitu. Eta 3 urteekin zer egin genuen? Guazen 3 urterekin egin genuen dantza ikustera. Bai, egia da. Hurrengo urtean, Gabon garerako lentzera desiratzen etortzeko geunden. Halaxe da, bai. Olentzero kalean kaskas egiteko herrikitan. Bai, eta etxean denbora luzez egotea egokitu zitzaigun. Bai, bitxosozko birusa. Baina zorionez hori ere aurre egin eskolara bueltatu eta lagunekin elkartu ginen.
Lagun batzuk joan eta beste batzuk etorri. Alaz izan da. Guazen bueltan da bestiarekin. Igeriketa amaitu genuen. Bai, eta bosgarren mailan ikastaroetan ikasitakoa praktikan jarri genuen. Baina batzu data nahiago dute, begira. Guazen ikustera. Bai, hala da, baina ez dugu gure agurra amaitu nahi, areto honetan dauden pertsona guztiak dantzan jarri gabe. Guazen denok dantzara. Ikartu ezan beste bat, nostalgia dugu jadatzea, bidezi hori unak ekaitzen egunak ezagutu ditu biro batera, emaez urte